Kanpaina egun batzu daramatzagu jada, eta joera batzu nik uste nabarmentzen ari direla, ez? Adibidez, gu egun hauetan ahalegindu gara esaten zeintzu diren gure proiektuak, ze gauzak proposatzen ditugun, nola landu nahi dugun aniztasuna, pobrezia, eta bar. Eta bitartean, Enrique Maia jauna esaten ari da denbora guztian, zer desegin behar duen, zer hautsi behar duen, zer rebertitu behar duen. Eta horrek oso ongi definitzen du zein den ezberdintasuna atzoko Iruña, UPNren Iruña eta biharko Iruña, hau da EH Bilduren hiriaren artean. Zentzu hortan, aspektu sozialei dagokienez eta nik uste oso balantze ona egin dezakegula. Hau da, guk momentu honetan dagoeneko igo ditugu aurrekontuak eta laguntza sozialetarako ehuneko 37, ehuneko 37 asko da, baina horretaz aparte beste bi auzo unitate berri egin ditugu, jantoki soziala baitere berria ireki dugu, eta udal etxebizitza parketik topatu edo jaso genituen arruinatutako etxe guztietatik 153 dagoeneko zahar berritu ditugu, eta bertan momentu honetan 400 pertsona inguru bizi dira, bestela kale gorrian egongo zirenak. Gauzak horrela, erresa da planteatzea urrengo legealdirako zer nahi dugun. Lehenengo eta behin 153 etxe bizitza horiek ehuneko 70 eraman nahi ditugu. 70 etxe bizitza zahar berrituak urte honen bukaerarako. Gainera, baita ere, bi plan ezberdin egin behar ditugu, bata pobreziaren kontra, eta bazterkeriaren kontra, eta bestea dependentziaren kontra. Iruditzen zaigu dela baita ere programa oso interesgarria. Horretaz aparte, beste 300 etxebizitza promobitu nahi ditugu, Alde Zaharrean, Arrosadian, Txantrean, Sandutzelain eta Etxabakoitzen, eta 300 etxebizitza horietatik alokairu moduan, gutxienez erdia 150 nahiko genuke izatea gazteentzat. Bizka bat gazteen emantzipazioa eta errazteko. Eta azken neurria, baina baita ere oso importantea da, aloka proiektua. Aloka proiektuan batez ere nahi duguna da eraman alokairu poltsa publikora, eraman hutsik dauden etxebizitza pribatuak. Horretarako, etxebizitza dutenei modu positiboan eta incentiboen bitartez gonbidatuko ditugu etxebizitza horiek, etxe horiek eta pisu horiek eramateko, baina baita ere bankuen eskuetan dauden etxebizitzen gaineko inpostua jarriko dugu, ez delako justua jendea etxerik gabe dagoen bitartean haiek etxe hutsak izatea.